COVID-19 aurre egiteko Europan eta Estatu Batuetan baimendu diren lehenengo txertoak RNA mezularian oinarritutakoak dira. Horien ondotik, txerto adenobirikoak etorri dira. Naiz eta Errusian eta beste herrialde batzuetan eman diren lehenengo txertoak hain justu hauexek izan diren. RNA mezularian oinarritutakoak baino pixkat konplexuagoak dira. Haiek bezala, koronavirusaren proteina jakin bat ekoizteko instrukzioak daramatzate. Proteina hori da koronavirusak gure zeluletara sartzeko erabiltzen duen giltza. Nola instrukzioak besterik ez daramatzaten eta koronavirusaren beste zatirik ez duten, ezin dute gaixotasunik eragin. Alde horretatik oso seguruak dira batzuk ala besteak. Instrukzio horiek RNA mezulari gisa doazenean, kapsula baten barruan sartzen dira RNA mezularia oso molekula zaurgarria delako eta horrekin babestu egiten da. Txerto adenobirikoetan DNA gisara doaz. Askoz molekula egonkorragoa da eta gainera virus baten barruan doa. Hain zuzen adenovirus motako virus baten barruan. Adenovirusek ez digute kalterik egiten eta gainera eraldatuta daude ez daitezen gure zelulen barruan ugaldu. Egonkorragoak direnez ez dute RNA mezularian oinarritutako txertoek bezainbesteko hotza behar eta gainera ekoizteko merkeagoak dira. Horre guztiak laguntzen du baliabide ekonomiko gutxiago duten herrialdetan ere zabaltzea.